Lanetik etxerako buelta hori egiten dugunean, nik uste denak etortzen garela, ez da, laneko estres horrekin edo eguneko kontuekin buruan, eta nik uste hori gure semean labei nola edo ala transmititu egiten diegula. Hau da, urduri baldin bagaude, urduritasun hori beraiei ere pasa egiten diegula. Nik ia 3 urteko alaba bat daukat, beste bat bidean, eta momentu honetan nik konturatu naiz asko laguntzen didala lasaitzen, alaba esate baterako ikastolan jaso, eta ikastolan bertan aire librean tarte baten geratzeak, 5 minutu, 10 minutu, batzuetan ordu bete ere, edo herritik bueltatxu bat egitea, erosketak egitera joatea berarekin, edo aldenean, parkera ere hurbiltzeak, ezta? Hori karean egoteak asko laguntzen dit niri, mentalki lasaiago egoten, eta gero hori nik uste berari ere heltzen zaiola. Hori da nik egiten dudana, eta zuk zer egiten duzu?